Nola dagoen merkatua? Zaila da maitasuna aurkitzea. Eta erraza da behi entrekotau aurkitzea 127ko deskontuaz, kiloko 15,85 euroan. Ondo maite zaituenak gabonako betuko dizkizu, eroski zurekin. Nola dagoen merkatua? Urte berrirako duzun helburua bikotekidea aurkitzea bada, zorte hon! Izan ere, badakizu eroskin orbigo ardi gazta duzula 142ko deskontuaz, kiloko 12,85 euroan. Ondo maite zaituenak gabonako betuko dizkizu, eroski zurekin. Nola dagoen merkatua? Urte berrirako duzun helburua bikotekidea aurkitzea bada, zorte hon! Izan ere, badakizu eroskin orbigo ardi gazta duzula 142ko deskontuaz, kiloko 12,85 euroan. Ondo maite zaituenak gabonako betuko dizkizu, eroski zurekin. Nola dagoen merkatua? Nekez aurkitzen duzu zuhaizpean opariak jarriko dizkizunik. Eroskin zuhaizpean jarriko dizkizugu, eroski alakanteko eta xixonako turroiak bigarren alea 170ko deskontuaz 88 zentimoan. Eroski zurekin. Nola dagoen merkatua? Nire bikotekide hoia olakoaz dela jakingo banu, aurreztuko nuen. Haizu, aurrezteko ostiral eta larun bat honetan zoaz eroskira. Beza oparituko dizutelako, ehunetan, bazarrean, elektronikan eta etxetresna elektrikoetan. Kontsultatu baldintzak, eroski zurekin.